Nik uste, bizitzan amets bat eduki baino gehiago hobe duzula hainbat edukitzea eta horrela batez bada betetzen beste batzuk dauzkazu erreserban. Baina orokorrean uste dut lekuz kanpo egoteak edo ezagutzen ez duzun leku batean jende berria ezagutzeko aukera daukasunean eta kultur berri bat eta guzti horrek emate dizula behin bide hori betetzen duzun heinean emate dizula energia asko edo intensitate handiz bizitzen duzula bizitza ez dakit. Nik uste leku konkretu bat baino leku mota bat erakargarria iruditzen zaidala. Eta hirietan leku altuak edo. Altuera hartzeko aukera daukazunean, hiri askotan bezala eta Donostian bezala dela mendiak eta nolabait hiriaren ikuspuntu berri edo ezberdin bat daukazu. Eta hiria beste kanpotik ikusten duzu nolabait, beste doinu batzuk entzute dituzu. Ikuste duzu hiria objektu edo organismo bat bezala eta holako lekuak daude Donostian Ulian, Egian, Urgulen, Urguleko tabernatxo hori, Igeldon famatuena seguruenez,